Erdiak hala ere ikusi. Hartu du eta proba moduan dago. Erasoan berriz ere Belgiakoak, kanpoko da jartiketa erraz, Fonte dagoela horrelako saskiratze merkerik errazik. Ez du. Eta Mumbrú ere, bere taldeak beharra daukanean. Neiko eskarmentua da. Walsh eta Mumbrú, kanpora, Fontenet. Honek bakarkako jokaldia egin eta sartu egin du. Erdiraino etorri, txikia da, baina aurkitzen ditu bideak. Bai, azkarra, Baina pasea ez da ona izan. Eta Walsh ari gara baina egokitu zonakeko defensa, gero buruzkoa, edo bikoititik bakoitira eta ez dakit hor ondo ulertu diren baina... Eta oraingoz behintzat ez da partidu erraza. Zela, Herrieta. Fontenet. Berak jaurti, baita sartu ere. Joan etorreko partidua berriz ere, Josean. Bai, puntuak trukatzen ari da. Harekin, ze tatuak hobetu egin ditu, nabarmen. Kanpoko jaurtiketa. Ondo, Espirukoe. Esan nahi nuen lehen ez dala hori. Bat eta 25 partidua bukatzeko. Fontenet, barruraino, eta sartu egin du. eta falta eske. Beraz,